Haupa, Ino Etxebarria naz, eta gaurkun nindeu egon gonaz amentxe, Euskal Kirolarin. Badakixu zer dan Euskal Kirolari kanala, ez? Ez dakixule, arpidetu ja, amentxe. Gaurkun, engo duen kirola, crossfit. Niri errespetu handixen botestana, eta sekule ez dutena praktika. Gure crossfiteko irakasli, Xabier Osa izango da. Xabier crossfit eta snowboard egokitzun ibiltzen da, eta azken alde izan, sekulako marka lortutxu. Ezkerreko besoan erdiakin jaio nintzen eta eskubiko eskuan bihatz batzuk falta zaizkit. Eta ez naiz beti kirolaria izan, nik 17 urte nazkanian hasi nintzen polikiroldegira juten, korrika egiten, eta bertarik hasi nintzen nire kirolarekin dakaten maitasuna. Ainoan lehenengo eguna danez, ariketa ez erraxak, baina basiko batzuk jarriko dizkiogu, ezta? Eskubaloen ibilitxakun naz, eta ontxe momentu, etxen duten kirolara, udan ez duten isebez, isebez. Eta etxen dutena da bai kursu. Etxiko kursua bodipan, pilates, eta honetxen gauz honek. Crossfit sekule ez duten, bizkate respetu motezta egiz esan, ze, klaro, ikusten dutenak, crossfitin ibiltzen izenago lan. Ez eitzen, nire nire buru altzateko, eta nahi ikusten. Hasiko gara baloi medizinalakin, paretan kontra botatzen. Eta, hortarako oso importantia da nola heldu baloia, bestela aurrera eriko zeio. Orduan, baloia ondo heldu eta aldakan ekstensio hori salto bat ematia, ezta? Eta, bigarren ariketa izango dira burpiak. Dala, ariketa bastante komplejo bat ez da oso horreza. Lurrian flexio batin eta lurretik salto bat iti, ezta? Hirugarren ariketa da kettlebella edo mankuerna ruso batekin suina itia. Orduan, hasiera dalako, atzatu behar du bere begian parera, eta hemen ere bai, bilatzen dugu potentzia hori, aldakan potentzia hori. Oso garrantzitsua da, bai crossfiten kirolan generalian, aldaka, belauna eta hanka zuzen egotia, ez? Batak bestiaren linea jarraitzea. Arrauna pixkat sartuko diogu, eta hemen oso importantia da hankekin indarra itia, eta gero, besuak erabiliko ditugu, bale? Oso importantia da bizkarra hemen ere zuzen mantentzia, forma esapurtzea, bestela bizkarreko minak sortu edo hasi aldia. Ainoa, ariketa behitu ditugu, eta bain praktikan jartzeko ordua jatu da. Baloin ariketik, guai. Hori be, nik egin izan dut. Ondo ikusina. Nire ez gazta guztaren burpizak etzi. Beti burpi erdi etzen dut, klasietan eta saiatzena burpi osuk ez etzen, baina hemen burpi osuk enbirri izan dut zuaz. Lenta, oso lenta gilin, zelan egileku naz. Baina, behintzat osuk egin jotxuaz. Nik hori sekule ez dutein. Ostras, ondo, pixualdetik geixain eban hartuko, ze, ostras, no ez da sentazioen, alako baten poseiute modu zazela, ez da? Horrek pixu, como que, ostras, erin etxe zentzule. Nik ostaldeko izan da, ondo. Egiz izan hor ondo ikusina, hor bizkate txulita ikusina, horre kompetitibe peninaz, ja. Ondo. Beire egize, Xabik, ariketa errezak ipinizta zela. Hola, neupe etxen dutxu zena, batzuk bai bestatzuk ez. Orduan guai. Nik usten dut urrengo klase baterako ja badazka oinarri batzuk. Balora zinen dut, nik oso ondo pasarot, asko guztaztan, bai... Enazelako egiz izan, asko ikestot arriesga, nazi ibili holan honek ibiltzen izan holan topin. Bai, super ondo pasarot, ostras, guztaztan, nik uste honek engantzatzen dagoela, Bai. Nik esango nien gaur egun gaztiei, azkenean bizitzak ni besua, baina jendeak ez, bere oztopua dazka, danok dazkagu eta danak beti eukiko ditugu, baina nik kirolakin ikusi ez, gogua jarrita eta lan hain da, oztopo guztiak gainditu aldiala. Ez dago izan inposurik. Eta beti euskeraz. Listo? Crossfite behin jot. Nik Albaro, zuk zehatxik ez. Hoxe izaten do nik. Eta badakizue euskeri eta kirola uztartzi, posibli eta atseginera. Beraz, emotzaxuen euskeriai eta kirolai. Eta bideo hau guztabagatzuen, emon atsegin dutei. Arpideatutaz bazagoz, arpidetu zaitez. Eta jakin daizun, amentxe behian agertzen gatzu zela gure sare sozialetako, beste kanal guztik. Agur eta horrengora arte. Eta ia, YouTubeen euskerazko partidan, 22 iristen gazen.